Mieltxo, uste dut, ia oinez ikasi orduko aizkolari heltzen ziola. 3 urteako hasi zen aizkola hartute atadin eurrek oskatzen. Zaila izan nik horrexe esan egon da, aizkola sartuko izot. Esatzen, serio. Eta zertan moldatzen zen ondoen Mieltxo? Batez ere estraeskolarretan eskubaloian jolasten zuen. Jaurtik ez daiteko movimentu egiten zuen, beste guzi bastaztu ditzen, eta hau berriz parrez hasten zen. Marko, zure bai? Espaldi ikusi gabeta, Bai. Honek abatzen zuen hemengo martxauzia. Eunekoa eta gero txandetan josin behartzen da. Ure zen tortura, bai. Estás fuera. Venga. Masaje bereziak ematen zizkizuna. Masaje ez nire horrekin, entrenamentu ondoren, bizko relajatzeko bai, hankakin zamatzen zuen. Sartu, Garrillo! Hartu bizi, goigotik! Goigotik hartete! Tira pa otro egin hor! Tiratzea! Puntatzea! Eutxatzea! Eutxatzea! Etorriatzea! Bestea! Lasa! Eutxile! Eutxi! Eta aldamenetik txotxilek egindako oioak entzutuz ditu? Ez nik ez dakit pixu ezen, tentsioa zen, bik zien, egia esan haitu deus gutxi. Arrei jasozaile batek utxe egiten duenean, zer pentsatzen du? Aber non dagoen botoa handi desagertzeko. Baina ez dago. Mieltxok zure marka utzi zuenean, zer sentitu zenuen? Bueno, esan ni ez nago garri jasotzaile bezala deuse gogoratzen naiz, 320 kilokoa jasozun luma bezala. Eta gaina, esan nion bere aitari, hau, 350 kilo atxatzea jatuko da. Hain errez altxa baizu. Izan zen oso errez altxatako jasoaldia.